Tantak, uraren euskal agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Ondare hidrikoaz edo uraz hitz egitean, orain erabiltzen ez diren antzinako zibilizazioetako egitura zaharren ondarren edo urtegietako uren azpian dauden herrien irudia izaten da burura datorkigun lehen irudia, gehienetan. Ur ondarea ez da soilik iraganeko legatua, ordea, baizik eta baita uretako enklabe naturalak, usadio eta ohiturak eta etorkizuneko belaunaldiei utziko dizkiegun iraganeko edo oraingo elementuak ere. Hirigintzaz, ingurumenaz, ekonomiaz, gizarteaz, kulturaz, ari gara beraz, gure lurraldea eta gure gizartea egituratzen duen erentziaz. Ibaietan zehar eraikitako iturri, errota, presa, baltsa, ubide, batan edo zubietatik hasita, gure lurraldeko ibai, hezegune eta lurpeko ur masetara, kantutegi edo antzinako lanbideetatik eta urarekin lotutako tradizioetara arte. Oraingo honetan, gure lurraldeak urarekin duen harreman estua bere neurrian baloratzeko, denboran zeharreko bidaia bat proposatzen dizugu Gasteizko mineraleko iturriaren historian zehar, uraren euskal agentziaren Tantak podcastean. Uraren euskal agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta, ur ondarea. Behar bezala babestu, defendatu eta tratatu behar dugun ondarea da ura. Guztion ondarea. Ur ondarea, guztiona eta guztiontzat. Mineral jatetxea 2016an eraitsi bazuten ere, balio simboliko handiko eremu naturala izaten jarraitzen du mineraleko iturriaren inguruak betiko gasteiztarrentzat. 755 urteaz geroztik du izen hori iturriak. Hiriko gune eder eta apartatu horretako osasunerako ur mineral onuragarrien ondorioz. Izen horren aurretik beste asko izan zituen, horietako batzuk euskaldunak. Hala nola, Zidorrako iturria, 1660an. Zidorrako iturri minerala, 1730an. Edo iturri berria, Zidorrakoa, ondoren. Hala ere, gasteiztar askok arrautza ustelen iturri deitu izan diote urte askotan, ur sulfurosoek ematen zioten usai bereziagatik. 1819an, hidrogeno sulfuratuzko emari gisa izendatu zuen Gregorio Bañares botikariak ofizialki. Aitortza horren ondorioz, iturburua dekorazio iturri batean jasotzeko eta espazioa plazatzo batez inguratzeko udalagindua eman zen. Obra, 1822an amaitu zen, sarrera Larragan bidetik eginda. Plaza harlanduz egin zuten, eta kanpoaldean bankuak eta zuhaitzak jarri zituzten, iturritik kanpo zegoen zutabea ere harlanduz inguratuta. Iturria itxita dago gaur egun, eta ez da erabiltzen. Kopoi batez errematatu zuten, oinarri molduratuen gainean, jada desagertuta dagoen zutabe hildazkatu batean. Erdiko arkitektura horretara iristeko, 4 sarbide mailakatu zeuden, legarrezko zoruko plazatxoaren perimetroan. Mila 1867tik aurrera, urrezko garaia izan zuen iturriak. Hidroterapia zerbitzuak emateko, mineraleko etxe izenaz ezaguna zen eraikina eraiki ondoren. Udalak 6 bainuontzi jarri zituen eraikin txikian. Garai hartako kronikarien deskribapenen arabera, txalekoa urrezko kate batez gurutzatua zeukaten gorpuzkera astuneko gizonezkoentzat, eta eguzkitako aterkidun gona luzez jantzitako emakumeentzat. Gunearen diseinuan etzen inoiz bizitoki proiekturik planteatu, hiritik gertu zegoelako. Oso denbora gutxian, oso ezaguna egin zen bainuetxea Gasteizen eta inguruko herrietan, eta ohikoa zen Logroñotik edo Burgosetik etorritako pertsonak aurkitzea, bertako urek sendatzeko zuten gaitasunaz gozatzen. Garai hartan urak hartzeko ordutegi eta tarifen inguruko erabilera araudiak egon ziren. Bitxikeria gisa, garai hartako akta ofizialetan jaso denez, arras pobrei ez zitzaien bainuetxea erabiltzeagatik kobratzen.
1905 arte etzen konpondu bisitari eta kudeatzaileen eskaera nagusietako bat, mineraleko iturrirako sarrera nagusia bide bihurri batetik egin behar baitzen. Aldameneko lursail gehienen jabe ziren Villamejorreko markesak eta Augusto Etxebarriak emandako erraztasunei esker egokitu eta baldosatu ahal izan zen, eta harrezkero Cervantes ibilbidea izenez ezagutzen dena sortu zen, idazlearen lan gorena den Kixoteren 3. mendeurrenarekin batera. 20. mendean gutxitu egin zen bisitari kopurua, eta horrekin batera instalazioen gainbehera ere hasi zen. Berriro martxan jartzeko ahaleginean, iturrian sartzeko baimena eman zen, eta hidroterapia etxea taberna bihurtu zen. Naiz eta sarritan birmoldaketak eta gerentzia aldaketak egin, ez zen inoiz errentagarria izan ordea. Ponparen matxura etengabeek eraginda, behin betiko abandonatu zuten. Azkenean iturria erabilezin utzi zuten, baina gasteiztar batzuek ura zuzenean putzutik ateratzen jarraitu zuten. Joan den mendeko 60ko eta 70ko hamarkadetatik aurrera hondatuz joan zen pixkanaka, eta azkenean sute batek kiskali zuen etxea. Lekua eta historia leheneratzeko azken ahaleginean, jatetxe bat irekitzeko lehiaketa atera zuen Gasteizko udalak 1988an. 2 deialdi eta zenbait atzerapenen ondoren, hiriko lehen jatetxe bioklimatikoa zabaldu zuten bertan. Eraikin berriak, 150 milioi pezetako aurrekontua izan zuen, egungo 900.000 euro, eta 2 bloke zituen, taberna eta jatetxea hartzeko. Eraikuntza modernoa, energia aurrezteko diseinatutako orientazioarekin eta materialekin eraiki zuten, eta eguzki panelak zituen, tokian tokiko urberoz eta argiz hornitzeko. Gainera, udalak beste hobekuntza eta jarduketa batzuk ere egin zituen ingurunean, hala nola iturriaren eraberritzea, sarbidearen egokitzapena edo farolak berritzea. Bezero faltagatik, 2 aldiz itxi ondoren, 2005ko urrian behin betiko itxi zituen ateak. Geroztik, baiturek eta zorrek proiektua berrabiarazteko edozein ahalegin blokeatu zuten. Titulartasuna eta kontratu baldintzak ebazteagatik sortutako auziek iraun zuten urteetan, lokala arpilatu egin zuten eta aterperik gabeko pertsonen babesleku izan zen. Narriadurak esitzera behartu zituen udal arduradunak eta 2016an behin betiko ixtera. Egun duen egoerak ezinezko egiten du mineraleko iturriaren unerik onenetako distira imaginatzea. Eta jaun-andreak arratsaldeak iturriaren inguruan paseatzera eta limurtzera joaten zireneko garaiak itzuliko ezpadira ere. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastean uste dugu merezi duela historia gogoratzea. Uraren euskal ondarea ohoratzeaz gain, uretako pertsonaiez, euskal hidronimiaz, kulturaren eta uraren arteko harremanaz, Euskadiko ur bideskek eta bertako topikoez eta abarrez hitz egiten dugu Uraren Tantak podcastean. Gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean aurkituko gaituzu.